Zer egin azaroaren 10-eko Espainiako hauteskundeetan posta bidez botoa emateko? Irailaren 24-tik urriaren 31-ra bitartean eskaera egin behar da Correoseko bulego batean. Nortasun agiria eramaten baduzu, bete beharreko dokumentazioa bulegoan bertan beteal izango duzu. Bestela, etxera eraman eta etxean bete ondoren, Correoseko bulegora itzuli beharko duzu dokumentazioa entregatzera. Urriaren 23-tik azaroaren 3-ra bitartean, posta ziurtatuaren bidez dokumentazioa bidaliko dizute etxera. Zeuk sinatu beharko duzu. Azkenik, eta azaroaren 6-a baino lehen, Correoseko bulegora joan beharko duzu jasotako dokumentazioarekin. Correosen honakoa entregatu behar da. Hauteskunde mahaira igortzeko gutun azal ofiziala, erroldan izena emanda zaudenaren ziurtagiria, aurrez postabidez jasoko duzuna, kongresuko botopapera kongresuko gutun azalean, eta senatuko botopapera senatuko gutun azalean.